Printzipioz planteatzen dena da, pertsona oro bozketatara eta galdeketara informatua eta planteatzen diren, galdeketa horren gaiaren inguruan planteatzen diren ikuspegi eta informazio guztiekin eraikian izatea bere iritzi. Eta horretarako planteatzen dena da informazio hori zabaldu egin dela, baita ere eztabaidarako espazio eta gunean sortu behar dira. Horretarako, udalak oinarrizko informazio bat bermatu behar izango du, eta sortuko dira, ikuspegi desberdinak eta gai baten inguruan dauden eretzi desberdinak biltzen dituen boletinak eta sortuko dira, boletin horiek etxe guztietara bidaliko dira, eta baita ere, honetarako sortuko den web orri batean izango dira ikusgai. Eta noski horrelako prozesu batek, bermeak eduki behar ditu. Lehen esan bezala, sinesgarritasun izan dezan eta efizientea izan dezan. Orduan, konsultaren, gardentasuna eta eraginkortasun hori bermatzeaz arduratuko da kontrol batzordea. Bera egingo dutena da, ikusi, prozesua jarriko dituzte pixkat, elementuak, prozesua behar den objektibotasunez, behar den neutraltasunez egitea, eta baita ere, reglamentuak markatzen ditu, baldintzak beteaz egitea. Kontrol batzorde hori sortuko da konsulta prozesu bakoitzeko, eta bertan egongo dira, batetik batzorde sustatzailearen ordezkariak, edo konsulta hori bultzatzen duten ordezkariak, gai horretan interesa duten eta interes hori agerarazten duten taldeak, talde politikoak eta